Kaixo, egunon. Gaurkoan, Irutxuloko hitza eta bagera, Donostiako Euskaltzaleen elkartea kaleraterako gara Donostiarrak harrapatu eta korrikari buruzko galdera batzuk egiteko. Bueno, aurten partatuko ez dute korrikan? Bai, bueno. Nik bintzat asmoa okat, korrika ibiltze gara pixka taula, eta euskeran aldeiteko. Bai, gude laguna gatuko da, eta, bueno, buelta bat emango dugu. Nik aurten urtero bezala azken urteetan, kuadriakoekin egiten dut, saiatzen gara Donosti osoa egite, baina bueno, guk ere aldezdarrean kilometro bat dakagu, así que batez ere kilometro hori. Parte hartuko alduzu, korrikan, aurten? Bai. Jango gara terratzera eta gero baita ere egongo gara Balmasedan, gazte euskaltzaleon korrika kilometron. Hori da. Bai, eta Ikamako kilometroan baita. Bai, noski, intxarrondon, nire auzoan, eta segurazki zentraldean edo beste pixkatibiliko gara. Aurten lanekoekin aterako naiz, jakina, udal korporazioarekin batera, eta ia da, hiria ordezkatzea ore politia izango dela. Noiz dantzan zuen lehenengo aldia? Nik ez dut gogoratzen baina dela asko. Ikastoliaz bat Akordoan dut lehen da bizikoa, okerrez bali manago, horixe ikastolarekin atera ginala, 6. mailan, uste dut horretik parte hartu genuela, korrika txikietan eskolan eta horrela, baina bulebarrean justu hementxe, horixe ikastolarekin izan zen 6. mailan, bai. Lehenengo aldia izan zen... Ikastolakin, ez? Ba, ikastolakin edo, bai, txikitatik edo daia, eta inkluso ja, bueno, adina pixka pasata lagunakin gatuta nik uste, baino gehiotan izan dela. Txikitatik handak atorrimena, eskolarekin juten ginen lehenengo animatzea, txiki-txikia ginenean, eta gero korrika egitea, eta hortik urtez urte parte hartzen dugu. Oain gaur egun kuadriakin, neskakin, eta zagunekin. Ez, naiz gogoratzen aspaldi, urte asko dira. Zenbat kilometro ingo ditugu aurten? Gutxi ez da, ez dugu asko entrenatu. Ez, baina konbeni da, Komeni da. Nire kasuan mintza bai. Inbeharko dugu saioren bat beste. Korrika astean pare bat aldiz egiten, eta justu lesionatuta nago, baina, bueno, espero de recuperatzea, eta hori da, bai. Ba, nigintza bai, zuztakit, baina... Nik ez da behar entrenatzea. Zenbat kilometro inbarritu zute? Ba, aldeuna, ez dakit, baina... Aguantatzea, Ez. Ondi aurrin ikustegu entrenetan azteko. Zenbat kilometro ite zute ba? Pues bat baino gehiago de hecho. Espero, bat baino gehiago itxi. Bai. Euskararekiko konpromisoak ematen Bai, hori da. indarra, ezta? Bai. Zitzuko indarra mongo eskule, aldo gundana korrika itxo. Espero bintzat. Urte guztian zehar gustoko dute korrika ibiltzea, eta, bueno, korrika hau ere eskusa ona izaten da, kalera gehiago ateatzeko. Eta zein da zuen kanta favorita, korrikakoa? Nahi zirkorrika asko gustatzen zait, adibidez. Ba, igual bai, Eta bestea klika baita, Bai, goatzen naiz, baita, hola bai. txokea izan zara pixkat, nik bioi goatzeitut. Bai. Ba, kanta favoritoa, da justu oso grabatu daukat, lehenengo korrika hura hemen eskolarekin izan genuen, eta urte hartako kanta Fermin Muguruazarena izan zen. Martxosoan mugitua oso, eta beti geratu zait kantu hori hola korrikako banda sonora bezala. Niri zirkorrika, aldiaz baina. Nirea edo esne beltzak duena edo gozek. Mentzionatzen duelako Barakaldo. Hori galdera zaila niretzako, ze astuit zaizkit urte bat bestean. Nik beti tipitapa korrika txikitatikan buruan sartuta dakana, orduan niretzako korrika kanta hori.